zer eginkizun dazka kapitain batek zelaian? Bueno, pixkate hartaldea eaman, nik esateten bezala. Ondo. Azkenen 23 jokalari gare, Kasu iteie? Bai. Gure kirolen gainea, hoi zerbait bitxi da, ez? Epaiei itzein daiken bakarra kapitaina dira, bitaldiko kapitaina, bai. Orduan, beste inork ezin dio itzein, beste inork ezin da gerturatu epaiana, iruditu zaion hori esatea, edo, pixkat hori. Orduan, kapitainek zerekin asko ditu, epaiekin itzeikez aparte, nik esateten bezala, seinaleko bena izatea ez kasu egitea. Baina gero, erabaki asko hartu behituzu. Azkenen, markagaua ikusi behar dezu, zein egoeratan, txarteli badezun edo ez, taldea nola daon, eta pixket partiduk eskatzen dizun hori nola baike eman behar zaio. Jokoa gelditu, azkartu, pixkat. Pixkat, bai, norantza eraman, ez da? Hoxe beha. Eta adibidez, ez diken antzako ulertzen, tantuak. Bueno, basekiu, marra pasa behar dela, eta lurrian jarri behar dela, ez da? Eta gero ere bai jarri behar da nun baiten, eta etxuta eta gola sartu, ez da? Hori da. Zema balio tanto lurrian iten danak? Baloia marra zeharkatu edo marran utziezkeo, 5 puntu die. Vale. Hori da, bai, entxegua euskaraz esaten da mezela, ensaio erderaz, bai. Eta gero, baloia utzi dezun marra hortan, alboko marrakiko paralelo, oda, atzeruntz, nahi don lekutatik, aukera do makilleta botatzeko, Osea, ikaldea atzeak nahi juna, deken dana. Nahi dezun dana, vale. Osea, porteian paren balin bado, gutxi jungoa. Hori da. Pixka gehiago, angulo gehiago izateko. Eta hor Zeindek, zene botatzeik jaurtik eta hankakin? Tanto indunak edo nahi dunak? Edonork. Bai, normalen eukitzezu, jokalari bat, horta dedikatzen dana, bai, egokina dana hortan, bai. Argentinar badaukau talden, oso jokalari honan hankakin, egizan azkeneko 5 demoralditan edo be atera ligako anotatzaile ondina, bai. Oso gizon fina hankakin, bai. Askotan eske baloi horrei arrautza bat ematikena ondo ematia ez da erreza izan behar, ez da erreza. Eta haizea eta gauza asko kontrolatu behituz. Azkenen hor goien edo hemen beran ez dago haizek ez du berdin kutziken, faktore asko dare.